Ni barakaldoka naiz, orain Lodosan bizi naiz, baina nire ama Lodosakoa da. Birritan bizi izan dute euskararen arazoa nire bizitzan. Ume bezala, Barakaldon hezkuntza publikoan euskaraz ikastea zaila zen momentu haietan. B-edoa eredua bakarrik zegoen eta hori inposatzen ziguten. Eta bueno, nire gurasoak borroka pilo bat egin zuten eta azkenean behintzat Barakaldon lortu izan zuten ni euskaraz ikasi ahal izatea hezkuntza publikoan. Gaur egun herri beran ba, aukera hori ez daukagu. Nire alaba arane ikastolan ikasten du kooperatiba batean, ez hezkuntza publikoan. Eta gainera arazo askorekin lege injustu bat dagolako eta lege horrek dio nire alaba ez daukala eskubiderik euskaraz ikasteko herri beran bizi delako. Uste dut egoera orain lehen baina okerragoa dago. Hasi ginenean Nafarroako gobernua ematen ziguten diru pizka bat transportearentzat, baina ez jantokiarentzat, no? Baina orain dela sei urte ja ez da hori ere ez dut ulertzen zergatik Nafarroa dago horrela hiru zatitan banatuta. Nik uste ikasle guztiak izan behar dituztela eskubide berberak, bai Nafarroako iparraldean, bai behar. Nire kasuan egin behar du ditu 28 kilometro joan eta etorri umearekin, egunero, ez dugu ezer jasotzen Nafarroako gobernutik. Ez gasolina ordaintzeko, eta bueno, gure poltsikotik ateratzen da dena. Hanekin ari gara orain dela 25 urtetik, eta nik ez dut ikusten aldaketa handi bat. Nik uste dut gauza ez daudela berdinak, baina iaia gutxi aldatu direla. Nos tuvimos que trasladar a vivir a la zona no vascófona por motivos laborales. Nos dimos cuenta que venía un problema serio, ¿no? Que era para nosotros el tener que decidir entre lo público y tener que decidir que nuestra hija estudiara en euskera. Mi hija pasó de estudiar en el modelo de en Iruña a, bueno, a tener que ir a estudiar a una ikastola, ¿no? A una cooperativa. Y nos dimos cuenta de lo que una línea puede llegar a hacer, ¿no? A ponerte en la tesitura de sobreelegir simplemente por el hecho de trasladarte a unos pocos kilómetros de Iruña, ¿no? Entonces, es algo que no es justo, ¿no? Pago los impuestos, soy como otra ciudadana cualquiera, pero no tengo los mismos derechos. No tengo los mismos derechos porque ellos no quieren que tenga los mismos derechos. Frustrazio handia sortzen digula horrelako lege bat izatea. Talde batetik, hezkuntzatik ez dago inongo laguntzarik aereduko irakasleon lana errazteko, izan dako murrizketen ondorioz are gutxiago. Uste dut zailtzen dutela are gehiago gure inguruan euskara bermatuaz egotea eragiten du ikasleak edo ikasleek ikasgaiarekiko motivazio handirik ez izatea. Zaidake Artasoko eskolara eramatea nire aurrak, hor bere inguruan egoteko, bere jendearekin, bere lagunekin. Pues aquí estamos peleando y yo creo que bueno, que conseguiremos al final que la clase política entre en razón y esto se acabe, porque es una injusticia.